Horretik, nez batxiki bat eta hitz batzuk. Aitaren, eta semearen, eta espiritu santuen izenean, amen. Bueno, aste nagusia amaitu da, lehen alkateak balorazio bat egin du eta nik bereziki Elizaren izenean zoriondu egin nahi eta alkatea aurten egindako lan guztiagatik. Zorionak eneko. Dakigu iztilu lazgarri batzuk egon direla astean zehar jaiak zikintzen saiatu direnak, baina udaletxeak eman duen erantzuna zoragarria izan da. Oso harro gaude udaletxeak hartu dutuen neurriekin. Zorionak eneko berriz ere. Baina indar polizialen presentzia oso handia izan da emakumeen segurtasuna ziurtatzeko beretxan postu zoragarri bat jarri dute amarter diak arte. Emakumeen inguruko segurtasun neurriak gomendioak esplikatzen oso ondo. Oso ondo, deno dakigu amarter ditatik aurrera emakume honak etxean egoten direla. Aldi beran ere, solidaridade guztia Gaztelubideko gure lagunei. Hemen etorri ziren emakumeen zikin batzuk. Feminista erradikal batzuk. Gu beraiekin gaude. Zeren naiz eta iria zikintzen saiatu. Enekok jaiekin jarraitu du. Eta horregatik bakarrik txalo. Bestalde, gizonak zoriondu nahi zaituztet egin dezuten lan guztiagatik. Kontxako eraso lazgarri hortan, gizonak egun espalira ez dakik guztien gertatuko zan. Bera zorionak gizonak egindako lan guztiagatik. Benetan, zue gabe emakumeak ez dira zer. Zorionak. Eta bestalde, piratei, feminista horiei, mezu bat hemen dut. Gu feminismoaren alde gaude. Eliza feminismoaren alde dago. Baina feminismo femeninoaren alde. Ez hor atzo bezala kalean beltzez jantzita. Hor ekintza eraso zaioiek egiten saiatu zenak eskerrak gure segurtasun poliziala hor zegon gu babesteko. Zorionak ertzantzari, zorionak. Hori da, emakumeen interesak babestea, zorionak. Bestalde, feminismo femenino hontan goraipatzen dugu emakumearen benetako papera familian eta amatasunean. Elizak umeak maite ditu. Ez ditagun hiri. Abortista horiek moduan. Eta umeak egiten hitz egiten hasten geranez, beti ezkonduta eta bi minutu bakarrik, bestela komunismoa da. Gora feminismo femeninoa. Gora! Eta orain amaitzeko hitza Eneko Goia maiteari pasako diogu eta bingoari ekingo diogu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Berdinkatuak denok. Bueno, esto de pensar, esto de pensar. En fin, bueno, ba, gure gitarrauarekin jarraitzeko, ez dut ikusten, gure patrozinadoreak nun daude? Nun dago Diario Facho? Nun dago Reales Seguros? Zalo bero bat, mesede, beregin gatik izango zarit, hau egitzakelako posiko. Oso. Ah, bueno.
Ondo, ez da? Bueno, jarraitu baino lehen, eta amoniak esan datuari jarraiki, itzegin nahiko nuke pixkat, piraten antzekoak diren narraz eta zarpailonen inguruan. Ze donostiarrak ere badira, gutxi, baino badira, beti no eta ez esaten dutena. Donostiako metro pasabidea dala, Añorgan egingo dan saltokia dala, beti kesu, beti kesu. La urtetan hogeita hamabost hotel ireki direla, kesu. Hirigintza ondare diren eraikinak botatzeagatik, kesu. Dena, kesu eta beti kesu. Gauza bat esango dizuet, gauza. Aurrerakuntzaren eta modernitatearen kontra dihoazen horiengatik balit, oraintxe, azak jaten egongo ginateke. Eta argindarri gabe, azen arrats kuadrilla. Eta bueno, horrekin gustora ez gelditu eta gainera guri, udal gobernuari leporatzen diote hiri eredu jakin bat bultzatu eta inposatu nahi degula. Hiritarren interesen kontra goazela. Hiria jarri degula, jartzen naiz, hiria jarri degula diruaren truke salga. Eta gainera donostiarrek urteetan eta urteetan zehar eraiki duten gizartea ere salgai jarri degula. Zuei normala iruditzen zaizue! Normala da! Bueno, a ver, saldu, bueno, zeinek ez du saltzen gaur egon. Erosi eta saldu, hori xe da bizitza. I la ley de la oferta de la demanda. Hori da gure politika zuzentzen duena. Beti ere, non dago mundia? Gure mundia eta jaigoikoaren baimenarekin noski. Eta bueno, saltzen degula? Bai. Baina beti ere, aberastasuna sortzeko helburuarekin. Eta hori da egingo deguna gaur hain zuzen ere. Gure bingo bereziarekin. Hiria salduko dugu, bai. Baina zindagit aberastasun guztia, donostiaren eskutan utziko dudala! Eta gainera, demokraziaren eta gardentasunaren izenean, hori bai gara, demokratak eta gardenak, zuekin batera jolastuko dugu. Ados, oso do. Ba, jokuarekin hasteko mesedez, etorri dadila, Arantxa Tapia, Andere Txit, Agurgarria, mesedez. Arantxa? Zure hau. Arratxa de guztioi. Hemengo gozteni Arantxa Tapia naiz. Zuek ez. Arantxa Tapia, eh? Arantxa Tapia. Polita, zora barria. Hai, eskerrik asko, etortze batik guztioi. Hemen lursai garesti edera. Hemen gaude, Donostiako eta Euskadiko lursai garesti edean. Eskerrik asko. Honekin, lehenengo saria azteratuko dugu, eta nola ez, Donostiako kaiarekin hasiko gara zehazki, kaimin gaitxo plazarekin. Zagotuko duzu ez da, hor, badago portaviones proiektu bat, eta gira hor, eraikin berri honekin, Euskal Duntako historikokien garrantzitsua izan den arrantz azteratuko dugu. Arantxa, bortatu, hemen ja arrantzarik ez dago, pasairera. Hai, noski, arrai uste nusaila, pasaiara pasatuko dugu, eta arraia arantza bultzatuko duen bulegoa Donostian jarriko dugu. Arraia han, eta bulegoa hemen. Hone guztia, itxaskarduera berriak ekarriko ditu gure Donostiara, eh? Eta Donostia edo irutxulo maitea esaten dena, eta gure irutxulo. Irutxulo maitea. Eta dirua, gure potxikora eneko. Bueno, hasiko gara zenbaki ateratzen, ea zortea zeinetako den. Eta lehenengoa, Arantxa Tapia! Eta esan, nena izemen zureak eta ondoen eramango duena, ez beraz, arazori gabe, zurea gotuko dut, eta dirua Donostiako, bale? Eskerrik asko guztioi! Sondarutxa, eskerrik asko, mi esker. Bueno, nik bigarren saria zozketatuko dut, eta
Gurea Santa Clara uartea izango da. Badakizute orain, eskuartze artistikoarekin bere prezio asko igoko da eta benetan ganga bada tokatze zaionaren zan, noski. Mesedez, monagioak, bingoa, non dago bingoa? A ver, la mano inocente, tu, a ver, tibite. ¡Oh! ¡Borja Semper! ¡Todo el día me seguí! ¡Nun dago, Borja! Ah, bueno, ¿adiós te vas a caer ahí con tu Borja? ¡Guapo, guapo! ¡Es que ricasco! Nirekin kontaktuagatik, eskerrik asko. Eta sari hau emateagatik, zuri, suertatu zaidan sari hau, eskerrik asko. Baina, hau, tokatu zaidan hau, ez da Santa Clara. Donostia da! Eskerrik asko. Oso da borta, disfrutatu sari hau. Eta... Donostia da! Ez da politika, Donostia da. Eta bueno, azkeneko eta hirugarren saria gure lagunon batek banatuko du. Ore handi. Mesedez, mugi, etorri mesedez, azkeneko saria zozketatzera. Etxebizitza in the mountain. Yeah? So, all the area for me and for my team, please. Yeah. Gazteak, go other side. Yeah. Please. From the periphery to the city, yeah. Very far away, you know. Where is my camera? Camera, please. Come on. Yeah, film the people from San Sebastian. Yeah. Bueno, zorionak, gaztetxeak, sari berezi honegatik. Disfrutatu urruti, baina disfrutatu. Disfrutatu urruti, mesedez. Very, very far away. Oso, alabete, oso ondo. Eta jarraitu baino lehen gure himnoarekin bukatuko du. Gure himno maitagarriarekin. Errealaren himnoarekin. Hasta dilla. Charanga mesedez, himnoaren zain gaude. Txuri urdin maitea, txuri urdin aurrera, beti maite maitea, donostia, donostiarra.